Zer da tigre? Zer da tigre esnea? Bueno, tigre esnea osagai nahita nahi eskoa. Berez izaten zen lehen egiten zuten, bezperan sobratu zen zebitxearekin birrindu egiten zuten, eta hori erabiltzen zuten eguneko zebitxea ontzeko, ez? Eta eran egiten dute, jendeak osaltzeko eta baita, eta esaten dute tigre esnea indarra ematen zuelako, tigre baten bezala jartzen zinjuelako, eta hori. Hori dena, pues, eta berez, hainbat errezeta daude, eta izaten da, eiteko zuketxean tigre esnea, izaten da, lebatze sobrak, salda pixkat, gero zitrikoak, pipermin punta bat, martorrian adarrak, eta hori dena birrindu, eta hori erabiltzen da, gukingo duguna da, beste bat errexaua. Guk utziko ditugu, berakatza, jengibrea, txiki inda horiek, eta martorri adar batzuk, hor, ontzen, 6 limakin, eta gero hori erabiliko du bukaeran gure zebitxe bat, zebitxeari bota eta zerbitzatzen. Eta nik, neuk, jango dut, momentu hortan 2 minutuan kozinatu duen azido horrekin, 2 minutu bakarrik kozinatuko du. Eta gehiago gustatzen zaidona, jaione egingo diodana moduan hartu, eta beti esaten dago, sukaldea ez da zerbait itxia, izan behar irekia. Eta bakoitza bere gustorain. Eta hartu, ondo utzi ontzen nahi baduzu egun batetik bestera, eta ja kozinatuta jan. Hori antxoa marinatzea moduan, jaio. Batzuk antxoa marinatzen dituzte, eta esaten dituzte, hori 24 ordu, beste batzuk 3-4 ordu. Orduan, bakoitza bere gustua. Importante. Garrantzitsua. Oso. Bueno,